Kaixo, Aitor! Kaixo, Bieni, vamos. Ondo tazu? Ondo esan beharko. Zer ilusioa beneko urtea? Bai, nire guztua hemen. Ilusioz. Eta benterikoa. Hoi da, baina, bueno, hain hemen Donostin bintzen naiz hemen Amara partian, orduan ja urte batzu ja errenteia utzen dut ja. Baina, hango sentitzen zea. Bai, hango lan hazen da, San Junaiz ikastolara, eta hango sentitzen da, erretia... Ni errenteriko jendeakin polemika badaka. Polemika gazu. Ondo hasi geha. Eta zu guai, agituko diazu dena betakoa izan da. Bueno, a ver, el día son de política, ¿sabes? Zer izea, renteritaga edo horretataga. Ni horeretako. Horretako, nikeken nahiakoen horretataga. Beti izan gero, berez hitz ofiziala uste terrenteia dela, baina nik horeretako esan. Apa horretata. Etxian beste lanik garazo begitu. Hasi zinean informatika ikasten. Hoi da, bai, ni informatika ikasi nuen fakultadian. Gero, suposatze hortikan jongo zehala, baina bai, azkeneko taldian Reikroben Josu han ezagutu nuen, klasea elkarrekin jute ginen, ikasi ezaki, baina klasea elkarrekin jute ginen bintzat. Eta bai, nik informatika ikasi nuen, fakultadian, eta gero pixean den lana ere hortikan jarraitu izan dut. Karrera behin bukatuta, doktorautza egitea sartu ditzen informatikan, bai, pixea, gauzak horrela funtzian, dezakan hola bokazioa esateana. Karrera bukatzen, nire tutoriak ipixat izketan, eta zitzen, beka batzu daude, eta lana bilatu barrian, aukera bada, aurrera juteko. Horren doktoretza egiten hasi nintzen adimen artifiziala eta holako gaietan, eta gero pixeat hortikan robotika mundura pasanaz. Zergatik informatika? Garai hartan, izango zen dela, holako, izango da. Orduan, ontzan boom bat, konfundikitzen duz naiz, web horri aldiakin, eta boom bat izan zen, eta orduan guri, justo hor, 16-17 urtekin ginela, denak izatuz hor, el futuro hor zegoela. Hoi, kasi lana ez da faltako, eta azkendian, karrera bukatu genuneako, ja boom hori pasata zeon, eta, baina, bueno, pixeateria da, gure garaian boom bat egon zala, eta jende asko sartu ginen, pixeato, zientzitako edo informatikako guzto pixea genunak, barea bideratu ginen, nik uste eta asko pentsatu gabe, ez zala izan askontzat oso meditatu da, baina esan ginen, lan egongo bada ez da gutxi, eta guazen ikastea. Zer da informatika zuretzat egiten? Ni egia esan oso modu simplian pentsatzen, ordenadoriak eta programadia. Ordenagailua eta punto. Nik ezin jotala oso zentzu metafizikori bilatzen, egia esan. Baina, bueno, nitzat hortaz aparte, netzat azkenean nire ibilbide profesionala lana guztia hortikan bideratu izan da, eta informatika oinarria izan da, gero bai egia esan adimen artifiziala, robotika partea pasan naiz, baina beti ordenadore bat aurrean izan da. Gero, musika munduan ere, etxian ere ordenadoriak ibiltzen da pixean grabaketak prestatzen, bideoak pixeat hor nahazten da, orduan egia esan beti ordenadore bat egikizuetan duen. Nik robotika ulerritzen dut, irudeko plano bat bezala, ez? Bueno, robotika egia esan oso eremu zabala da, oso zabala. Nik konkretuki hasiera batian ezintzen adimen artifizialeko gauzetan, eta orain hiltzen naiz beso robotikoakin, askotan telebiztan ikusten dian beso handi horiek, kotxe fabriketan erabiltzen dianak, eta ni arlo horretatik
naiz, bentsat lorretan ikasi, baina robotika mundu daude, rumba aspiradora oitatik hasita, kotxe autonomoak, eremu asko daude. Orduan, egia esan nik, robotika esaten bai esanean, nik asko pentsatzen dut, beso robotikotan, zaten netzat da gehien landu deten eremua, ez? Baina oso eremu zabala da, eta lanian gero eta jende gehiago ezagutu, ikustezu eremu zabalagoa dela, eta gero eta gutxiago da bizula. Eta hori izango da ez, zure hori bidea gaur egun. Hori da, gaur egun, eta suposatzen denbora. Bizitza hori. Azken dira, hemen ikerkuntza zentrotan ibili izan naiz, proiektu ezberditan lanean, eta noiz behinka ere unibertsitan batean klase puntual bat eman ditugu, eta ez da, ni bentsat eta taldeko Josu bezalako gaineko esperientzi klaseak agaten, baina noiz behinka tokatzen zaigu, eta esperientzi hori ere eukitzen dugu noiz behin. Oso gauza puntualetan, kurtso, egun gutxi batzutako kurtsoetan, baina zerbait ezberdina egitea ondo dago. Nola jaio da musika mundua zure bizitzen? Memoria ona baldin bakar, ezala nik kasua, izango dukenik 16 urten guruan egontzan nola boom bat, punk munduan, nola pixat mainstream munduan, Green Day eta Offspring, lehenengo diska oso ezagunak eta zituzten. Horban dik hortikan pixat azintzen tire, gustatu izan gintzaidan, dakit bideongatik, jendea bertzen zen skate egiten, traka oso zabala egin, eta gustoko esaten ziletu zidean, eta pixat hortikan tiraka, azkenean nik deskubritu duen Mogambo aretoa, trintxerpen dagoena, Mogambo, Amasei, amazazpi urtekin, hasi ginen pixkatarea kontzertuta juten, pixkat punk mundu hori ezagutzen, eta hortik aurrea, ez da, izan bat urte, 15 urte izan dira, netzat izan dela deia bizita guztia, Mogamboa jun o kontzertua ikustea, o kontzertuak antolatu eta bertan laguntzea, edo ni jotzera. Orduan, azkenean netzat, nire mundu musikala punkarekin hasten da ez, eta horren inguruan punkare oso solotua Mogambo aretoan. Nire gaztaro guztian ibili nasantua. Hogai, Josukin zaude, Bilbo, Bailoan. Hoi da, egin dugu cambio de tercio. Josuk ere, nik zeharo aldatu dut, Josuki handela urte asko, esan dizuten bezala, hasi ginen elkarrekin ikasi genuen. Unibertsitatea. Hoi da, eta bakoitza bere taldeak izan ditu, ni beti punk eta hardcore taldetan ibilitzen. Bai, beti zarata egiten. Eta hortik hasita elkar ezagutu genuen, eta beti bakoitza bere taldeak, eta bere oso talde ezberdinak izan ditugu, eta behin, erlazio oso nahi izan dugu beti unibertsitatea bukatuta gero ere. Eta hor, pixka bat pentsatu genuen, noizbenka gehatzea jotzeko eta gauza ezberdine bat egiteko. Eta hasieran esan genuen, gitarra akustikoak inola zerbait lasaia, zerbait egiten hasi. Eta hortikan hasi ginen pixka, ez aldizatik, bluesakin hasi ginen pixka, nik hartu nitu liburu batzuk slaidarekin jotzeko, eta pixkat ikasten, eta ezakin nola ezkenean bukatu genuen Big Ball Railroad proiektuarekin. Eta ne kasuan, cambio de tercio guztiz, zarata egitetik, oain zarata baina beste mu batekoa. Bizortxillo gabe eta ampli txikilekin. Eta egizioak pixkat jatzita, ez? Hoi da, hain tapoi gabe ensaiatzea baka. Pixkat ezberdina, hainbat urte izan ditut hardcore eta punk taldetan, eta beti hon ere 5 taldekide izan geha, normalean, talde handia, eta hau esperientzia ezberdina, beste rekerimendu, bile bakarega, ondo jo bar da, zatik horre inork ez dizu miseriak egia tapatzen, da pixat ezberdina, eta Ulertu deten ez, punko mundutik zatozu ez,
zer izan da punka zuretzat, zure bizitzan? Egia esan, 18 urtetik hogeita hamar urte arte, nire bizitzan pixat zentrua izan da, esatik. Zer duten bezala, beti hitzen ginen Mogambon, han, punk inguruan, bi hiru lau talde izan ditut, eta beti Mogambon ginen jotzen, edo taldearekin ginen nonbait jotzen, edo kontzertuak ikusten, eta horren inguruan, han izagut ditut nire lagun guztiak pixoak Mogamboko orbitakoak dira, orduan netzat oso garrantzitsua izan da. Ez dakit punka edo punketik etorri dan guztia, kontzertuetara jutia, edo baina, bueno. Publikoak nola ikusten du punka, edo nola jaso beharko genuke punka, zergatik batzuk baita, ez dutenak ideologia garbi bai punkarekiko, ez? Hor beti izaten da eztabaida, ez? Horregatik izaten da. Nik pertsonalki, nik bizi zeneten moduan, alderdi ideologiko bat badago eta oso fuertea, nire. Baina negila da ere talde asko badaudela punketik musika bakarrik hartzen dutela, ez? Eta musika eta estetika esan dutakegu, eta orduan ez diotela hainbesteko garrantzirik ematen. Nik egia esan, taldean jotzeko orduan, niretzat, estetika da musika, ritmoak, riff motak, eta hori da. Egia da, niretzako ere kutsu politiko handi bat badakala, edo mensajea, ni adibidez, nitan lagun asko vegetarianua geha, eta hor pixat etorri da, punk mundutik eta hardcore mundutik gehiago, animalikiko errespetua eta horrelako ideak, plazaratzen ditidela taldeetan, eta hortikan datorrena, baina, ez dakit ez, niretzat ere alde bat oso estetikoa eta musika badaka, nik beste kutsu ideologiko bat bai eman diotela, baina, bueno, ulertzen dut zenbait jendek ere ez ematea hainbesteko hori, eta nola ulertu? Bueno, badenetik, badago jendea musika bakarrik interesatzen zaiola mundu hortatik, ez dakit zer erantzun egia da. Horai, bihobor, horai loa, jozuke, zer eman dizu talde honek? Lehenengo lana. Zati bi bakarrik ega, baina... Importanteena. Guzton lana, zati. Egia esan, talde guztietan, beti alau bostkide izan gara, ez horren, lana asko banatzen da. Norbaitek kontzertu horiatzen zaitun, bestatzuk abaketa kudeatu, denen artean, oain bi bakarrik ega eta lan guztia bien artean bardo. Eta lan hori esketzeko da? Nik oso guztu haiten dut, eta nik egia esan nahiko kulo inkito naiz, eta etxian portada bat zerbaitin barra jartzen naiz, eta ezakit ondo gaizki, baina, bueno, nik ordu batzuk hortan ematia ez dakit porta eta guztoko da, baina, bueno, lan gehiago da. Hau, oso entzuna egingo zaizu, baina galdetu behar dizut. Asko sentitzen. Zer lotura egingo zenuke musika eta informatikaren artean. Bueno, zakit lehen duzet pasada esan dizutela, baina netzat beti horrenda horre bat edukide inguruan eta oain musika inguruan, Josurekin mentzat abestiak planteatzen azten ganean, beti horrena horianik nahiko modu artisau batian hola fundamento asko gabe, baina grabaketak ditut etxean, gidatxo bat, Josuri bidatzeko, ez ideiak pixat nola baite konpartitzeko modu baten. Gero ere, pixat diseinu grafikoko txorakeri batzuk ere ditut, orduan kartel bat egin behar bada zerbait egintzen ez, orduan niretzat informatika beti onda musika munduakin elkartu ez, eta beti bai kartelak egin, bai premaketatxuak prestatu, ia beti horna hori badakar nire inguruan.
eta egingo zenuko zerbait bakarka aitor bezala. Nik uste ezetz. Bai, Oain arte taldetan egona izan jende pila. Oain bigea, eta ja lan asko bat, bakarrik lan gehiago hain. Ez da, baina dik ez dakita beste dik oso gaizki, eta orduan, emateu, badao jendia, gauza instrumentalak egiten ditunak eta baina nik, egia esan ez dut ikusten bere burua. Ez dut ikusten. Oain egiten duguna ja bikin nahiko lan individuala bezala ikusten dut, bi bakarrik gauden ez, da bakarriko lan ere ez dut euki olako sentipenik, ez da oain goz, igual hemen ikusten dut emate ja Josuki Nazarretan geha, ez dut uste, baina eta zerbait pentsatzen dut, baina nik ez esango nuke, oain hola bota beharko, zerbait bota behar da. Bueno, Aitor, mila esker etortzea gaituko Zuri horien gonbidapena batik. Miratuko diago musoan niba, ikusten abajana. No, musu bat.